azpimarratu ikusten dugula musikaren boterea eta duen eragina pertsonengan, gehien bat buruan eta pertsonengan duen eraginak, ze musikak aktibatzen ditu mugimendua, pentsamendua, memoria eta emozioak, ezta? Eta hastea. Eta azkenik beste nobedade bat, ikasturte honetatik aurrera, musika eskolan gaita ikasia izango dela, gaita nabarra, edo, Gipuzkoan dultzaina ere deitzen zaiona, eta eibarren jendeak asko maite duen instrumentua dela. Eko dugu musikak ekartzen dizkigun onurak aprobetxatzeko. Hori da pixka bat laburbilduz ikasgaia, ez? Azkenian esan osun bezala musikak mugitzen dizkigu emozioak, eragiten dizkigu gauzak, eta mugimenduarekin batzen dugu asignatura honetan, eta mugimenduak ere eragiten du emozioan. Baita ere ari da orain, ikerketa pila bat ari dira egiten, ze onura dakan musikak gauza gogoratzeko, badago jendeak adibidez gaitzak mentalak dituenak, hitza galtzen du, baina musika ez du galtzen. Orduan, burmuinaren beste leku batean gordetzen da beste aktibazio neuronal batzuk lantzen ditugu horren bidez, eta burmuinari dagokionez ematen dio osasun handiago baten dio, osea, dagolako landuago dituelako alderdi ezberdinak. Eta hori baita ere Alzheimeran erekin lotuta bai, hori memoria ekartzen dabela, baita ere mugimenduak konturatu dira ikerketen bidez, gorputzaren mugimenduak ahalbidetzen duela memoria mantentzea. Diari esatia apuntatzeko, musikia dalako gauza bat bizitzan bete itxen katzuena, eta da gauza ingo daun norbaitxek, baina zeuk itxia, zeuk sortzia, zeuk mantentzia daka bere xarma berezia.